Gaur zapatua da, 2008ko otsaiaren 15 da, oso eguraldi ona, larrona, garai honetarako, hau ez dakit oso ona izango den perretxikoetarako, baina tira, dauena da. Hau zera gure basoa. Hemen aurretik be perretziko ugari batzen eizien. Baina lehen pinudia izan dakoa da. Baina apurka-apurka sasiz eta otaz bete zan. Eta horretaz aparte aurreko jabiek bertako arbolak sartu zeuzen. Bueno, bertakoak danak ez aritza amerikarra dauz. Eta Douglas izeiak, baina ez txarrenak egia esan. Eta, duela pare bat urte gure eskuetan geratu zen. Eta arrezkero apur bat perretziko ekoizpena zelen hobetu pentsatu baino. Eta horretan gabiz. Luze izango dan, arren, eta urteetako zeregina. Hau esan doan moduan, sasiz eta otaz betete egon zan. Eta apurka-apurka urte pare baten, garbitu dugu, baina, urteetako zeregina izango da. Ondo atontzea. Eta pentsau dugu, gure esperientzia baliagarri izan aldala, beste leku batzuetan antzekoa edo pareko gauzak egiteko. Eta bide batez, partekatzeko egiten duguna, eta baliteke beste leku batzuetan begitea, eta hango esperientziak jasotzea. Bide hauetan ez dugu jasoko zehatz-mehatz egiten dugun guztia, ezinezko izango litzakelako. Apur bat gainetik azaltzea baino ez da izango. Hasteko, esan beharra dago, zuhaitz ez danak batzuk berez hasitakoa direlako, baina gehienak itxura baten bentsat 1988an landatutakoak direla. Hor leku batean, ate batean jasota dagoen dataren arabera. Eta hortaz, 24 urte inguru dekizela esan behar. Hala eta guztiz be, oso desoreka handia dago arbola batzu eta bestatzen artean. Batetik oso sarratu dauelako landatuta, eta bestetik, esan doan moduan, oso zikin egon dalako oraintsu arte, hemen ondarrak adibidez. Ez garbiketaren ondarrak, desegin arte hortxe geratuko direz. Horrek eragin dau, zuhaitz batzuk oso handizek izatie, nahiko handizek, eta beste batzuk meiek eta oso ahulak. Orduan, desoreka egon badau. Eta gauza bera hemen ikusten da ederto leku batzuetan arbola larri dauela. Eta beste batzan ostera, hemen adibidez, gitxi. Gertatzen dena da, batzuetan pena moten dauela, mehazteak. Baina, zeu zer egin dugu bintzat. Nesta gaur egun, hemendiko lan lasai ibili, orain dela pare bat urte zinezkoa zen hemendik ibiltzea. Dena oso zikin egoelako, zikin, batzuetatea zikin egongo. Esan izango. Otaz eta sasiz josita eta kriston lodiera dun zuaizkazielako. Baina, aurrera, gabiz, eta esan, neko behar txukuna egin dugu nahi arte, gure ustez.
Orain, gure helburua da, hemengo perretxekoen ekoizpena hobetzea. Eta horretarako, zenbait neurri eta aukera jorratu duguz, eta horretan gabiz. Batetik garbitzea, apur bat mehaztea, eguzkia sartzen iztea, ureztatzea, ikusiko dugu apurka-apurka, horre guztiek ekoizpena hobetzeko aukera moten duen, ala ez. Eta hori da azken batean, bidouen asmoa. Hemen adibidez, hau da, iaz, desbrozadora bidez garbitutako guztia. Hori ostera, oin urtebi garbitutakoa. Ikusten daldea, ezta? Gure esperientzia emateagaz batera oso interesgarria izango litzake beste batzuena jasotzea. Ze azken baten guk ez dakigu oso ondo. Egindakoa guztia ondo dauen, hobetu aldan, baliagarria dan. Hortaz, seguru gauzak hobetu aldi dela. Orduan, besteen esperientzia jasotzea oso interesgarria litzateke. Guk egia esan, egindako guztia, apur bat hemen gure esperientzian arabera, hor handik eta hemendik irakurritakoen arabera, eta horretan oinarritu gara. Baina ez dakigu, benetan, ondo egin dugu, uste dugu baietz, baina ez dakigu. Horregatik, besteen esperientzia jasotzea oso interesgarria izango litzake guretzat eta agian eurentzat be bai. Eta jakina, ez da inondik inora normatibo izango. Zera, eredu bat baino ez. Beraz, mi esker ikusteagatik eta hurrengora arte.